Kaixo, begira zer nolako txotxongiloarekin gatozen gaur. Oso modu errezean egina gainera, badakizu ez erabili dugun egiteko? Begira. Hau, eskua eta eskularrua, ezta? Oialesko eskularru bat edo seguru etxean gaur egun eta garai hauetan daukazuen lateseko eskularru bat izan daiteke edo galtzerdi bat, bai? Txotxongiloari gorputza emango dion edo zein estalki, balio diezaguke. Eta huxe bakizu zer den? Komuneko paperaren barruan dagoen kartoizko tutu batekin egindako ahotxo edo ahokalde bat, bai? Ikusi zuekin bat zuzenean egingo dut ikus dezazuen nola iritsi garen, hemendik forma honetara, oso modu errezean, begira. Hartu dugu, eta goraizetxo batzukin, erdikaldean gutxi gora bera, tutuaren erdikaldean mozketa bat egingo diogu, bai? Mozketa bat egingo diogu, erdikaldean eta gutxi gora bera erdikaldea baino pixka bat aurrera gora arte, holaxe. Eta tutua tolestu egingo dugu, moztu ez dugun alde horretatik ikusitik, hola, eta holako forma hartuko dut tutuak. Ikusten duzue? Bueno, behin hau eginda, moztu ez ditugun alde hauek hartu eta ikusi. Horrelaxe tolestuko ditugu, bai? Biak, lehenengo bata, gero bestea. Eta alde horiek, ikusi, zelotxo batez, itxi egingo ditugu, ikusi. Modu honetan, ikusi duzue? Bat, eta moztuko dugu zeloz, eta orain bestea modu berean. Modu berean, olea itxi egingo dugu. Eta berdin, moztuko dugu guraizez. Esan da guraizez, soberan dauzkagun zelozatia. Holaxe, bai? Ikusi, zer nolako formarekin geratu garen, eta orain bai ez da ikusten duzue, nola iritsi garen komuneko paper tutu horretatik, forma honetara. Bueno, hau behin eginda, pentsatu behar dugu, zer nolako kolorea emango diogun azalerari. Nei otu zait, bestea gorria dugunez, hori erabiltzea, adibidez. Eta azalera guztiari kolorea emango diogu. Nik korrik egingo dut, edo pixkat azkar xamar. Interesatzen zaidana dalako, zuek ulertzea nola egin dugun, baina zuek mimo handiz. Mimo handiz poliki-poliki, koloreztatuko duzue, zuen ahokaldearen azalera guztia. Ni pentsatu ez dudan, zein pertsonaia egingo nuen eta hola jolasean zuzenean hasi naizenez, eta kolore hori aukeratu danez, orain okurritzen zait ate bat egin dezakedala. Batutan ala gertatzen ez da, jolasten hasi, eta zegiten ari ote garen bidean topatzen dugula. Beste batzuk aldiz, beste batzutan, pentsatu, ideia batekin, hasten gara sortzen. Zuei gerta dakizueke modu batetara edo bestera, baina bueno, ni ate bat egingo dut, pixka bat, kolore horiarekin jolasean hasi naizelako, eta bueno, ikusi, barruraino sartuko naiz kolore horiarekin, ze atearen mokoa izango den hau, izango du hauaren barnekalde bat, esan dezagun, mokoak barnekalde bat izango dute ikusi. Besteari, erakutsiko dizuet, ikusi. Hauaren barnekaldan dagoen kanpaitxo eta guzti. Margotu diot. Eta ikusi, utzi dut kanpoko kolorea barrurantz sartzen. Horrekin gauza bera egingo dut, horretarako, begira, modu sinpleagoan azkartxoago egiteko, baina holako obalotxo bat marraztuko diot, eta beltzez kolorezatuko dut, ze azkenean ahoa, hau alako zulo bada ez da barruan zoana, eta
iluntasun bat edo emateko, zuloaren tankera ardezan, normalki kolore iluna erabiltzen dut, kasu honetan beltza. Baina, bueno, dizuek, nahi bezala horri, lehen erakutsi dizuedan horri nik kanpaitxo egin diot, mingaina egin diezaioko zue, hortzak baldin baditu, edo zuek ikusi zer nolako aho barrukaldea izango duen, zuetxo mila. Eta beste guztia ezan bezala, ikusi, beste guztiari emango diot, kolore horiska emango diot, pizka kanpokaldean eman diodan kolore hori, barruran sartzen utziz. Eta esan bezala, korrika eta presaka, egin naiz egiten, uler dezazuen, baina zuek mimo handiz. Eta ikusi, onartu itxiko gineatek ezta, ikusten duzue, ja badu, hasien erakutsi dizuedanaren lantza ezta, ikusi, badu ezta, antza, baina ez falta ditugu begiak. Bueno, begiak egiteko, egin ditzakezue mila forma, begiak irudikatzeko, baina beti guztiek eduki behar dute alako solapatxo bat. Eta begi bat moztuko dut, erakusteko zertarako ote den solapatxori naiz eta ziur naizen, zuetariko askok asmatu duzuela da, baina begira, solapatxo hori tolestuz, lortuko dugu gure mokoan begiak itxastea, bai? Barnekaldetik, ekiko dugulako azalera bat, pegatu edo itxatxia izateko. Orduan, biak moztuko ditut eta zuekin itxatxiko ditut, hemen zuzenean, eta esan bezala, inditzakezue begiak, mila modutara luzeagoak, handiagoak, detaila handikoak, kolorezkoak, zeuen esku uzten dut, baina denek hori, solapatxoa izan dezatela. Zertarako, begira, modunetan, barnekaldean itxatx ditzagun. Bat, eta bestea. Ikusten duzu, hemen barnekaldean itxatxi ditut, kolaz, eta kartulinean pixkat, sendo egin ditudanez, eta kartulina badaukalako lodiera bat, tente, mantentzen dira. Ikusten duzue? Bueno, esan bezala, ahokaldea edo modu honetara egin dugu, nere ahatari, ondo datorkitalako gorputz kolore txuri bat ematea, orduan, lehen erakutsi dizuedan, eskularru, hau erabildezaket, nire ahatearen gorputz egiteko, baina, bueno, mila koloretako gorputz azalerak aurki ditzakezue, segunda ze galtzerdi, edo ze eskularru, edo ze ibiltzen duzuen. Baita ere, forma ikusi, ahate honi, mokoari ez diogu formarik eman, baina honik bat dut hemen beste ahatetxo bat, zeinek ikusi, forma borobildua duen mokoan, eta begiak luxeskagoak, ikusi, hori ere kontutan hartu, forma borobildu dezakezuela, edo atearen, edo egiten duzuen animaliaren, ahokalde horri forma ezberdinak ditzakela, eta berez horrekin, jolastu dezakezuela. Edo talen esan bezala, ez bakarrik komuneko paper tutuak, erabiltzakezue, ikusi, ate hau, erabiltzakezu ere, sukaldeko paperaren tutuak, eta ikusi, kaso honetan, holako bat erabili dugu, gauza bera egin dugu ikusi, erabiltzateke tutua, mozketa, tolestu, eta haiek hauek pegatu ditugu zeloz, eta gauza bera, itxatxi dizkiogu begiak, eta barrukaldean, honek ikusi kanpaitxoa eta mingaina du, baina, bueno, beste aho forma bat, edo beste luzera bat, edukiko luke.
Esan bezala, hau horiz pintatu dugu, berdez pintatu ezkero adibidez, iruditzen zaitu eskamatxo batzuk egin ezkeo, edo begiaren forma ere ezberdina izango aliz, behar bada kokodrilo bat edukiko genuke, edo, bueno, zuek ikusi zer nolako kolorea eta zer nolako azalera ematen diozuen, lortu nahi duzuen animali horri heltzeko, bai? Begira, ja kokodriloa zari naizela, erakutsiko dizuet demagun ez daukazuela eskularrurik etxean, ikusi nik autopatu dut lehen, ez da eskularru bat, alako galtzerdi luze bat da, galtzerdi luze bat edo media bat, eta ikusi, interesgarria da, bueno, hartzen du ere pixka bat forma, manipulazio honetarako, eta ikusi, beste gorputz bat hartzen du txontxomilak ez da, alako, gorputza eman ezkeo, pentsa, berde izango balitz, eta beste formatetako, investigatu, beste formatetako begiak edukiko balitu, ziur kokodrilo beldurgarri bat, edukiko genukela. Edo, bueno, pentsatu, jolastu, ikusi zer material erabiltzen dituzuen, zer kolore, zer azalera, zer forma, eta badaukazu hemen beste ideia errez bat, guzti horrekin, txontxongilo berri bat egiteko, bai? Bueno, besarka handi bat bilatzen dizuet, eta horrengora arte.